Bueno, guk egin dugu, esan dizudan bezala, askatasun erabatekotik, ez? Ez da egon gidoi edo edizio lan zorrotz bat, eta ekoizleek eskatu digutenaz hasieratik izan da kasik filmak bukatuak ematea. Filmak entregatzea jai bukatuak. Horrek dudarik gabe badakar arrisku bat, ez? Kolaz bat izateko, eta da filma kolektiboak beti dira oso gauza zailak, ez? Osotasun bat bilatzeko. Nik uste dut, kasu honetan, filma hau ikusi behar dela poema liburu bat bezala. Zu poema liburu bat irakurtzen duzunean, autore batena, egongo dira poemak sakonki hunkituko zaituztenak, egongo dira poemak urratu egingo dizutenak, zaituztenak, egongo dira poemak ulertu ere egingo ez dituzunak igual, eta egongo dira poemak zurekin ez doazenak. Baina azkenean poema liburua bukatzen duzu eta badago hor nola baiteko espiritu bat, ez? Eta, bueno, nik uste dut, zentzu hortan, gure oroitzapenak segurazki gehiago daukala ikustekoa poema liburu batekin, novela batekin baino, ez?